Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako bozeramailea baikor agertu da Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei dagokionez. Azaldu duenez, legebiltzarreko talde guztiekin dituzte elkarrizketak lotuta, eta beraz, epe laburrean aurrekontuak aurrera ateratzeko akordioa izatea posible izango dela baieztatu du. Beste behin, oposizioko taldeei arduraz jokatzeko konpromesua dutela gogorarazi die, eta adierazpen orokorrak edo demagogikoak egiteari utzi eta zehaztapenak egitea eskatu die. Bere hitzetan argi esan behar dute zer kendu eta zer gehitu nahi duten. Laura Mintegi Bilduko bozeramaileak argi du Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako aurre proiektu osoa atzera bota behar duela. Hori eginez gero Mintegi gehitu du koalizioaren laguntza izango du. Bere esanetan krisia gainditzen lagunduko duten aurrekontuak aurrera ateratzeko. Mintegi gehitu du larrialdiko plan propioa behar dela eta Espainian defendatu beharra dagoela. Zentzu horretan, Rajoyren gobernuaren kontalari izango ote den galdetu du Mintegik. Hori bai, Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontuekin aurrera eginez gero ere, Mintegik ez du argitu osoko zuzenketa aurkeztuko duten. Argi du ordea UPyDek, osoko zuzenketa aurkeztuko dute. Gorka Maneiro azaldu duenez, aurrekontu hauek ez dutelako balio krisitik ateratzeko. Murrizketez josita daudelako, batez ere diru partida funtsezkoenetan. Erkorekak planteatzen duen erantzunkizunaren aurrean, Maneirok erantzun du EAJ dela arduradun zuzena. Gogoratu Alderdi Popularrak eta PSEek ere gogor salatu zituztela aurrekontuak eta osoko zuzenketa aurkezteko aukera ere ez zuten baztertu. Eusko Jaurlaritzaren 2013ko aurrekontuekin oposizioari xantaia egitea egotzi die Jose Antonio Pastor PSEko Eusko Legebiltzarrean duen bozeramaileak. Sindikatuen kritikak ere jaso ditu. Txiki Muñoz elako idazkari nagusiak baieztatu zuen antisozialak zirela aurrekontu hauek. Confebasken iritziz ordea, gastu sozialak gehiegizko pisua du aurrekontuetan.